Bueno, gauden egoeran, lehenengo minututan bi utz galtzen hasteak, normalean kriston kolpea suposatzen du, ez? Eta taldeak aurre egin zion partiduari, jarraitu zuen bukara arte, gol bat sartu gendun, eta bigarrenaren bila joan ginen, ez? Eta horrelako egoera eta normalean taldeak ez daudenean ondo, bueno, gero normalena izango zen Sevillak beste bi edo hiru gol sartzea, ez? Baina esan hori gertatu eta alde hortatik nik uste taldea bizirik dagoela, ez? Bukaera arte borrokatzen duela eta egon ziala baita ere baloiakin momentu honak, nik uste Almerian ere gehiago aliatu ginela, baloiakin behar bada hobekuntza txiki bat, ikuste zaio taldeari, ez? Behar bada hobetzekoa baloirik gabe, ez? Lehenengo minututan bai Almerian, bai Sevillan kontra, gola jaso gendun, oso askar, larra askar, eta nik uste hori zuzendu behar dugula, ez? Valentzian badakigu lehenengo minututan ezin dugula goli jaso, segero bestela erantzunkizuna guk eraman behar dugu, eta toki gehiago gusten dugu, eta gero hor tokiarekin talde guztiak arazoak dituzte, eta guk ere bai, ez? Bueno, talde horrek ona etorri zanetik hobekuntza bat bizi izan du, ez? Bigarren itzuli hontan nik uste etxian oso ondo jokatzen duela, oso ondo, eta ez dakit azkenengo 7 partiduak badia ez dutela goli jaso etxian. Eta horrek esan nahi du, oso ondo defenditzen dutela, ez? Atzekaldean jende oso indartsua dauka, oso ona, eta gero zelai erditik aurrera, Sevillan antzera, ez? Baliabide ugari aldatzeko, eta jende askarra, golarekin, kalidadearekin, eta hor, badakigu partidu zaila dela, baina bestalde ere, beti ilusio horrekin juten gara astero, ez? Puntuak daude hor, eta puntuak eskuratzeko nahiarekin, goaz. Oin pixkat arazoa daukaguna jendia, ez? Askotan igual partidu horrek sistema hori eskatzen du, baino behar bada jendealdetik horre ez gaude oso sobrante, ez? Raúl Navasen lesioarekin, eta bueno, horre bostekin jokatzeko ez daukagu errez, ez? Lateral bat jarri beharko gendun hor barruan, edo, bueno, ikusiko dugu zer egiten duen, ez? Badaukagu landuta, pentsatuta, baina ez du esango zer egingo dugun, ez? Hogei egun falta dira, hau bukatzeko, hogei. Ez hogei hilabete, hogei egun. Eta bizirik gaude, ez gaude azkenengo 3 artean, ez gara egon urte osoan, Eibar ez da egon jaitsira postuetan urte osoan, seinale zehose jokalariek ondo indutela, eta egia da azkenengo bola txarra dela, baina 4 partidu geratzen diala, eta, bueno, bizirik oso bizirik gaudela, ez? Hobetzeko gauzekin? Bai, hobetzeko gauzekin. Mantendu nahi badugula hobekuntza bat bizi beharko duela taldeak eta gauzak hobetu behar ditugula, eta hori, bai. Baina beko taldeak edo behian dauden taldeak ere antzera daude. Aldea handia dagoelako goiko eta bekoen artean. Orduan, lasai mantendu behar gara, gauzak ondoin, eta, bueno, tokatze zaigunean, preste egon, ez, puntuak eskuratzeko. Hori da gehien hobetu litekena, defentsako lana. Erasoko lana zailagoa da, baina defentsako lana eta egiten ditugun utzak lantzen ditugu eta landuin behar dira, eta landu ditugu bai bideoaren bitartez, bai zelaian gaur, bai beraiekin hitz egiten, bai irudiak ikusten, hori hobetu beharra dugu eta hobetzeko kapaz gara, eta beste batzutan ondoin dugu lan hori, eta orain ez gaude ondo egiten. Beraz, hori da gehien hobetu dezakeguna. Eta Valentzian zehozen nahi badugu atera, lan hori ondoin behar da. Goitik hasita, ez da atzekaldean kontua bakarrik. Goitik ere hobetu egin behar dira gauzak, zelai erdian eta gero atzian. Baina argi dagoena da, Almerian jaso gendun lehenengo gola ezin daitekela errepikatu, eta lehenengo gunean Sevillan kontra jaso gendun lehenengo gola ere ezin daitekela errepikatu. Eta aukerak nahi baditu zeus eskuratzekoan, lan hori hobetu egin behar dugu, hori argi dago. Faktore asko daude, ez? Hemen hastia esaten, alperrik da. Taldeak galtzen duenean konfiantza gutxiago du, egia da suerte pixkat ere falta zaigula, Sevillak aurrekoan lehenengo zatian 2 aldiz bota zuen golea, eta askotan ailegatzen dian bakoitzean gola sartzen dute ere, konfiantza falta da, gero, bueno, argi dago talde honek izan dituen zentralak azkenengo 3 urtetan zeintzuk izan dien, eta orain ez daude, ez bata ez bestea, eta ez bakarrik zentralen lana dalako,
taldeare guztiaren lana da, baina argi dago, atzekaldian daudenak, erantzunkizun handiagoa daukatela, ez? Baina nik uste dut horretan hobetu dezakegula eta gauzak ondoin inditugulako beste egun batzutan ere bai, eta hori hobetu behar dugu. Nik uste dut hori hobetzen badugu, beti partiduan izateko aukerak izango ditugu. Lehen galdetzen zenetan zaitik ez zuen jokatzen Derek Boateng, orain jokatzen du. Danak ezin dute, lau pivotekin ezin dugu jokatu. Oin Andoni ez dago, gaur konbokatuta doa, eta Jonekin oso posi daude. Eta gure taldearen bihotza bera da, eta bihotza eta ego bat, ez? Baina, amaikako bat inbar duzunean batzutan sartzen duzu, beste batzutan, ez? Baina ez dut uste dela jokalari baten kontua, danak pasatu dira, Jon Errasti jokatu du bigarren, ez dugunean irabazten ere, ia beti jokatu izan du. Ez da bere gauza bat, danak pasatu dira amaikakotik, eta ez da jokalari baten kontua, edo bate jokatzen duen edo beste batek. Ez dut taldearen lana dana, baina Jon guretzat oso jokalari garrantzitsua da, oso. Eta, momentu bat hontan, beste batzuk ari jokatzen. Mañana esperamos un partido difícil porque vamos a jugar contra uno de los mejores equipos de la liga, pero ya nosotros quedan 4 partidos y tenemos que ir a buscar los puntos donde sea el campo difícil o menos complicado. Por lo tanto, vamos siempre con la esperanza de poder conseguir algo. No podemos rendirnos, tenemos que buscar la sorpresa en Valencia y traer, si podemos 3 puntos, si podemos 1, todo lo que podamos traer, porque estamos muy necesitados de puntos y cuando quedan 20 días para acabar la competición, en cualquier sitio tienes que ir a buscar los puntos y no puedes dejar pasar este partido, ¿no? Va a poder jugar este partido y el siguiente no. Sí, Ángel viene trabajando bien, lleva ya semanas trabajando bien y merece el premio de también ir con el equipo y es una opción más, ¿no? Ahora necesitamos de todos los jugadores y para estos 4 últimos partidos necesitamos que todo el mundo esté enchufado y a cualquiera le puede tocar en el partido decisivo tener que entrar y es importante que estén bien físicamente, pero también que estén bien integrados en el grupo y que sepan que pueden aportar, ¿no? Ahora mismo también estamos con el tema de las tarjetas, tenemos algún jugador también con 4 tarjetas y hay que gestionar un poco las alineaciones de cara a estos 4 últimos partidos, ¿no? Sabiendo cuáles son los partidos clave, aunque son todos, para empezar para nosotros es pero sí que tenemos que tener en cuenta, sobre todo en algunas posiciones en las que no estamos muy sobrados de efectivos, pues sobre todo atrás, que tenemos gente con 4 tarjetas o con 3 tarjetas y que tenemos que intentar que lleguen vivos al final. Vamos a un campo de los más difíciles de la categoría y que el partido es complicado ya lo sabemos, pero tenemos un plan y lo hemos trabajado y siempre que tienes un plan que conoces bien a su equipo, sabes qué es lo que tienes que frenar, sabes tú dónde puedes hacer daño, siempre tienes la ilusión, cuando tienes un plan siempre tienes la ilusión de que puedes dar la sorpresa, ¿no? Es verdad que nadie dará mucho por nosotros en este partido, pero nosotros lo hemos preparado y vamos con la opción de puntuar, sobre todo porque lo necesitamos y porque no estamos para regalar nada.